entrando aquí. Eta honen bestez bakarkako azken ariketarekin hasiko gara. Zu, Unai, medikuarenera joan zara eta prostatako minbizia daukazula esan dizu. Etxera abiatu zara zure hanka ortopedikoarekin errenka eta iritsi zarenean emaztea aurkitu duzu Iñaki Anasagastirekin sesua praktikatzen. Salara joan zara zeozer pentsatu bitartean telebista ikustera, baina albistegian entzun duzu gerra nuklearra aztekotan dela eta izuturik komunean gotortu zara. Halako batean, soinu batek larritu zaitu. Krokodilo bat irten da komunzulotik eta besoa jandizu pozka bakarrarekin. Odolu usten irten zara komunetik eta Iñaki Anasagasti bikotearen gainetik kendu eta oiuka ambulantzia bati deitzeko eskatu diozunean, dei bat jaso du zure emazteak. Zuen semea mafioso batzuek bahituta daukatela eta erreskatea ordaintzeko ordu beteko tartea daukazuela. Sukaldera joan zara kafe bat hartzera, baina ez da gelditzen eta kolakao bat edan behar izan duzu. Hiru bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Ongi etorri beranduegira, Amaiur gogotik saiatu da taldea lortzen Espainiako parlamentuan, baina alferrik, Frankok ezarritako... Parkatu. Espainiar torturatzaile guztien jefea... Parkatu. Bere maiestate Joan Carlos Lehenengoari koipea emateak ere ez dio balio izan. Dena den, Amaiurrek adierazi du inor ez litzatekeela harritu beharko horrelako tratu gozoa emateagatik Espainiako erregeari. Badira aurrekari historikoak. Os animo a trabajar fuera de nuestras fronteras. No os necesitamos. ¡Viva el reggae! ¡Viva! ¡Viva el reggae! ¡Viva! Urtarrilaren batetik aurrera, atzerritarrek ezingo dute marihuanarik erosi Amsterdameko coffee shopetan. Beraz, Holandara joatekoak ziren milaka euskal ikasleek etxeko kostoarekin egin beharko dute bidaia. Ezker abertzaleak neurri baztertzaile hau kritikatu du eta euskal herritarrak animatu ditu ena egitera eta erabiltzera. Euskal Holandar nortasun agiria. Droga kontuekin jarraituz, igandean Donostian elkarretaratze erraldoia antolatu zuten. 9000 lagun batu ziren, lagun artean porroak erre eta garagardo batzuk edateko. Elkartu ziren guztiek oso ondo baloratu zuten, arratsalde entretenigarri hori girotzeko norbaitek bertsolari batzuei deitu izana. Oscar de Marcos Atletikeko jokalariak sekulako kolpe hartu zuen hankartean larunbateko partiduan ebakuntza egin behar izan diote barrabilzorroan daukan urratuarengatik. Hala ere, de Marcosek erakutsi zuen benetako lehoia dela eta gai izan zen ordu betez jokatzeko kolpe hartu ondoren ere. Horiok eta bi potrorekin. Bueno, potro eta erdirekin. Bat, baina hundia. Hora hemen de Marcosen adierazpenak kolpeaz galdetu ziotenean. Otron horrek babestutako albistea. Aizu nahi, nola dijo aleiaketa? Ba, irati zara zua hau, doa aurrena, 67 botokin. Neska honek, lehiaketa onduratuko digu. Bai. Zuek ezin kasuik bi kalamidade hauei. Oraindik garai zaudete zuen bideo eta berriak beranduegiren Facebook edo Twitterera bidaltzeko. Urrengo saioan esango dugu zin izango den Arrasateko txondorra jatetxera lau lagunentzako otorduaren irabazlea. Estimazioa porcentaje denok dakigunez ba 147 dago momentu honetan eta dudari gabe ni ziur nago Alderdi Popularrarentzat porcentaje altuagoarekin gure porcentaje izango da hobeago Alderdi Popularrarentzat. Afganistan. Zein alde bakarrekoak diren herrialde honen izena entzute hutsak buruan sorrarazten dizkigun irudiak. Ideia faltsu bezain interesatu honi aurre egin nahi diogu. Eta horretarako Lukas Augustin, kazetari alemaniarrak egindako bideo hau berreskuratuko dugu.
gozatu benetan, eta amaieran pentsatu zer etorriko zaizun burura herrialdearen izena berri zentzutean. Afganistan. Aste honetako argi aldizkarian Jean-Michel Apathy kazetari zuberotarrari egindako elkarrizketa irakurri ahalko duzue besteak beste dokumentalak.com atarian berriz Durango isildutako bombardaketa filma ikus dezakezue. 27ko martxoan Europako populazio zibilaren aurkako lehen aire bombardaketa sistematikoa jasan zuen Durangok. Eta jarraian Keiko Suzukiri egindako elkarrizketarekin utziko zaituztegu. Gure arabak ikastora joatea erabakitzea. Eta momentu horretan, bueno, zera, amak gisa, zertu bai, jakin behar. Eta gero zein nahi eta nahi ezko kontua, ez da? Japoniarok ez dugu ongi ikasten zire beste hizkuntza. Gazterania eta euskara neuri batean, bueno, errazagoa. Bokara berdinak bat dute. Bueno, zentzu batean eta gauza batzuetan zire japoniarekin antzadu. Europan lehendabiziko ardiz nire eriko kutsua de aurkitu nuen. Tradizionala eta modernoarekin arteko ikamika ez dut asko ikusten. Atzera begiratzeko joera, bai, hori oso nabaria da. Bueno, jendea ja nekatuta dago. Estresa gero eta gehiago,
De Lurikara eta Lurikara eta Fukushimaren kontuagatik datu behar ditugu. Kasu egiteko. Eta oraindik ez duguna da, bueno, de datua. Datu zehatzak. Zerbait gertatzen denean guzide, eskatzen dugu, jainko maitia. Esaten dugu. Baina zin jainkoa den. Ez daki. Hemengo politikari askok esaten duten bezuten bezala, beti entzuten dut. Itzetik ekintzetan. Bai, oso, bueno, abiatura handiko ziretrena bezala, bueno, zila itzetik ekintzetara, bueno, bost segundua, bueno, taka. Eta horregatik normalean ez dut komentatu nahi. Zerbait, gauza bat bada eta zure iritzia ez dut esan nahi. Ez dut esan nahi. Gustuko. Gustuko. Indar. Hemengo jendea duen indar. Eta bere buruarekin duen de konfiantza. Autokonfiantza. Uso handia. Sayonara, o genki de. Agur eta ongi izan. Gipuzkoako batzar nagusietan frankismoaren biktimak omendu zituzten hilaren 14an. Bertan Bilon Maia elkartu ziren, bertsolaria eta dantzaria, ikusten ari zareten aurresku berezi bezain sentikorra sortzeko. Eta azken orduko albiste bat datorkigu nazioartetik, Kim Jong-il da.